Kaixo, Hola, ze moduz? ondo eta zuek. Oso ondo. Ondo. Oso ondo. Zure izena? Jose Luis. Jose Luis. Bai, Plaxen. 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 Bai, Zergatik Plaxen? Baserrin izena zoloko plazentako borda. Plazentako borda. Bai. Horregatik Plaxen. Plaxen beti. Ba, poste Beti, naiz. Bai. Ni Zuaitz. Zuaiz. Zuaitz. Zer moz ondo? Oso ondo. Hale. Usta askoz. Bai, urte askoz. Hori ba, hori ba. Plaxen. Bai. Bueno, Zer? eskudeia... Bai. Vale. Listo. Vale. Aurkezpenak egin da. Bai. Vale. Hindu, bai. Plaxen, igantziko zelekutan nago? Zeleku dau? Barrio Marbella. Marbella? Bai. Jende abeatxa dirementa. Horregatik? Diru asko dame? Nik ez, eh? Bestek. Bestek. Zuzera bakarra dirurik ez du hemen. Ni bakarra. Lehen bazenun o... Leheno banun. Eta? Ze pastu da? Zer den, joaten bai da. Zentu zutena gastatu? Jena. Zero patatero horretzen du mazala. Ne itxa ez autorko nion lapurrik. Esku utzi jo markoitek. Lapurre badakite hemen ez daula... Tranquil. Vale. Viaje alferri markoitek. Basekitek lehenotik. Badakite lehenotik. Ba. Ez dira saltzen ona. Ez. Plaxen, oain ze plan daukazu ba? Pues oan mandoia ez erikera, tripa betetzera. Jatea? Jatera. Jonaitek zurekin? Bai, Bai? Bagoazen orduan. guatzen. Oso ondo. Bueno. Zer, lagunduko zaitxut o jarriko naiz edo? Jarri lasai. Jarri, vale, Bai, eman jarri jarriko lasai. Amaiketako orduan. Amaiketekoa ze nahi duzu? Zu jaten duzuna. Bai, bueno, vale. Oso ondo. Iapa. Hau da, nire amaiketakoa. Hau? Hauxe da, ura eta txaurrak. Aintxaurrak ere gutxi. Gutxi. Hori zergatik edo... Argaltzeko sartinate. Nork? Zera, medikuak, sendagaiak. Operazioni egiteko, belaunak operazioni egiteko. Belauneko operazio daukazu? Bai. Ze jarri behar dizute ba? Protesisa. Esan ziten, medikuak esan ziten, tienes que adelgazar. Claro. Porque si no se rompe. Protesia. Bueno, entonces ustedes que ponen de cartón. De cartón. Orduan, ari zera argaltzen. Ba, Ari zera fuerte, argaltzen. argitzen, bai, ahí naiz. Da mediku ez esaten du. Eta Joanta, pero José Luis, es que viene siempre, cada vez viene más gordo. Esate izu? ¿Cómo puedo? Si no como ni hostias al ganión. Medikuak hori? Baina zu, ikusten da hemen, argita garbi, dieta egiten naizela. Bai. Plaxen, medikua ikusten nongo da. Esaiozu, esan behar diozuna. Mira, José Ignacio. Beitu. Ikustuntzo zeiaten dutenek, el txaur batzuk, ura, bertzerik jozere. Ta, zengatik esaten diazu niri, oainik izen nagula. Ez du baleio nere regimiak ez du baleio, zer da? Hori da. Entzun, mediko jauna. Ba, Ega. arek ez toka eskine. Gorri mar dugu, geria. Azkena. Azkena. Ta, ura. Bueno, Plaxen, ikusten da asko zaintzen zela, Oza, bizi horik eta ez daukazu edo zerbait hola... Bai, badut. Zein da? Nire jangoikua. Zure jango... Hau da nire jangoikua. Medikuek eta esatu dut hau ez dela ona? Es igual, a mí no me quita ni el papa. Hau! Esto no me quita ni el papa. Hau ezin dizute kendu. Bueno, kendu nahi dute, baina ni paitxo kaso egiten. Ni niri egiten bai dut. Vale. Plaxen da, hau, zure bizioa. Bai. Da, afizio hori badaukazu, afizioa da. Bai, badut afizioa lehitzen. Bai, irakurtzea lehitzea? Irakurtzia bai. Eta ze autore o zein gustatzen zaizu lehitzea? Nire gustatzen zait Revilla. Revilla? Bai. Revilla zera poeta bat, o zein... Ez, eskitore bat. Revilla? Revilla. Ikusi esake liburun bat, o... Bai. Otjut. Revilla? Bai. Hau da, Kantabriako presidentea. Bai. Miguel Ángel Revilla. Bai. Hau irakurtzen dutzen? Bai. Zergatik hau, zergatik? Bueno, badak, honek esaten dutenak egileak. Honek beti egin esaten du? Bai, niretako bai. Ezagutzen duzu bera personalki ez? Ez. Nahi nuke izautzia. Bai? Bai, nahi nuke. Da ezagutu eskero, ze esango zenioke? Nik esango niko nahi, zu bihartzo nuke,
Nafarroko zera presidentia. Izango zenioke. Ni bai? Imaginatu entzuten da hola, Revilla. Imaginatu, igual ETV ikusten du. Bai. Mielak Rebella. Euskaraz erdaraz. Bietan esan bazpa, ez dakit euskaz bakin. Ya. Bietan esan. Quisiera ser tú, que seas el día de mañana presidente de Navarra. Nahi nuke, egun batik gaur du bihar, Nafarroko presidente izatiezu. Hori da, euskaz da erderaz, bietan, ulertzeko. Bai. Hor da, listo. Eta beste presidenterik irakurtzen duzu edo badukazu... Bai, badut, beste bat. Beste presidentea den liburdua? Bai. Erakusiko ezu? Bai. Ojo! Hau zina. Ahora, el loco de Américas. ¿El Trump. Presidente Trump. Erua. Eroa. Niretako bai. Dena ni mundua, dena neria. Ja. Oin hori ez da posible. Hau nahi zenuke Nafarroko presidente? No! Ez da pentsatu. Honen Nafarro dena janitxek egun batez. Me cago en ez. Osa, hau ez? Hau bai. Hau bai, bina hau ez. Orduan zuk aukeratu behar dozu Nafarroko presidente bezala Revilla ero Trump, argi dago, ezta? Bai. Ni Revilla. Eta Trump? Dagola bertan. Dagola. Argi dago. Laxen. Eskerrik asko amaiketako batik. Berdi, horrengo zure kontura. Horrengo nire kontura. Eskerrik asko. Berdi. Plazen Marbellan bizi da. Garai baten diru asko zeukan. Milioiak. Esango dugu milioiak. Bai, milioiak. Baina dirurik ez du orain. Dirua gastatu da. Zero patatero. Zergatik, medikuak esan zion, kiloa galtzeko. Da kiloa galdu ditu hemen, eta hemen bai, kiloa galdu ditu. Denak. Bueno, bestetik. Pili, zu fedea dukazu San Juan Sarreko santuan. Bere jangoikua? Hau dutena. Hau handuena, purua. Hori bai, Pili, Plasene purua askoz bizkorrago pizten du, zuek kandela baino, Hori seguru. Eta bestetik, argi dago zein dan bere politiko gustokoa, Revilla. Berakin hitz egin dugu, Plasen. Kontatu digu asuntoa, eta bidali nahi zizkizun, antxoak, da bonito, atun, da olakoak. Esan diogu regimenan zaudela, dietan. Ur botella bat bialiko izu. Nada, fuera. En fin, Plasenek argi dauka bere printzipioak zeintzu diren. Eta esaldi baten laburbiltzen da. Perfektua izan dadin Plasenentzat mundua, Revilla presidente, jangoikoa, purua.